Euskal enpresen ingurumenarikiko ardura hobetu da euneko berrogei baino gehiagok beren produktuen ingurumen inpaktua murriztera bideratutako neurriak hartu dituzte. Eta enpresa horien euneko hogeita amaikak berdetu egin dituzte zerbitzuak. Honela dio, 2000 eta amaikako eko barometruak, Honetaz gain, ikerketa honen arabera, herritarren euneko laro bost, kezkatuta edo oso kezkatuta agertzen da ingurumenarekin, eta bizi dugun testu inguru sozioekonomikoa gora bera, Euskadiko biztan lehen erdiak ingurumen politikak indartzaren alde daude, etorkizunerako aukera ekonomiko gisa ere ikusten baitiztuzte.